Joseba Orella etorri zitzaiten, koordinatzailea, eta bere proposamena izan zen, txosnetako arduraduna izateko prest gainean, ikusita aurreko 4 urteetan artezkaritzan egon itzala, eta guk eskatua izan zala sentitu nuen alako, erantzuntzuna edo baiezko esateko beharra bezala. Xanti. Gomidatu nuen, nerekin batea proiektu honetan martxan jartia, baiezko egentzian Xanti bere segitu ban, zorionez, nire lasaitasuneako. Eta pixkanaka baina lantzen hasi ginean, ikusi genuen beharra genuikala ordenagailuak eta manejatzen zen pertsona bat, AutoCAD bati bat manejatzen zen bat. Anetxu gomidatu genuen gure lanea, a la embajada, eta anetxuk ere, zeitu bat baietzu zantzigun. Hasiera baten elkartu ginen eta pixkat pentsatzen hasi ginen ze jende ikitu genezaken, txosnetan arduradun bezala lan egiteko eta ikitu genuen jende bat eta eskatu genien behaiei beraien taldea osatzen zuteko. Eta gero hortaz aparte deialdi irikik egin zian eta horrela egin dugu lagun bat inguruko taldea. Guk, suerte guk geneukan lantaldriak egungo galana indu beraiek osatzeko beraien txosna. Eta alde hortatik nahiko ondo zen da. Hortaz aparte, kanpoko jendeak etorri zaigu eta horrekin ja osatuta nahiko guk uste baino erresago osatu dugu txosnen. Gutako bate bai bazan jendia, igual zai ez egotia jendea asko, orduan ikusi du txosna barrutik bentsat oso ondo antolatuta dakola, porque nahi inorkestik desan ez dakit zenbaen bora zai handian, orduan barrutik bentsat hor lana ondo. Eta jendiaren humoria ere oso ona zala, lanian zen jendia humoretsua saltzen zala eta gozada bat zala zerbait eskatza jutia. Txumu gai eta inbeste behiratu berren, ni uste behiratu berdeula jendiak zer ezan digun kanpotikan. Nahi iritsi zaitena kanpotikan da ikuste zala antolakuntzan aldetikan kilometrako zuen antolakuntza zeola. Txosnetan ere ikuste zala antolakuntza ona zala eta jendia nahikoa da. Herria txikota, kilometroak 2014.